Eguardion, txoriene, zigoriturrita, nire lankidiak aurreratu zauen, aste hau exotikoa izango zala, eta gaur Mexiko lindo ikerido lurraldera joango gara, eta Mexikotik ekarri ditugu, honek fajitak, takoak, lehen makillajien egon ez da, olatzek ez da, eske nik horrek ez dut lertzen desberbeintzasunak, ez? Burrituak, fajitak, takoak pila badauz. Burritua badekin nik bilduta dauna da. Hori bai, hori osoa. Fajitak be. Fajitak eta burrituak sinonimoak dira. Eta gero, takoak izaten die, normalian, txikitsu hauak, aldia izan hartuanak edo garixanak, eta joeten die holan, bilduta da mokadutxokuak. Hau izango da olako nasketa bat. Takoak deituko etzagu, baina izango die apurtxo bat desberdinak. Zuk entzu dituzu, hau zaitzen die, birria takoak. Sekula, bez. Ez, honek itxen diena da, lehenko itxe duzu prestatu. Tako moduan, bai, birria bazara, bai, hori tako moduan holan, baina bestela ez. Eta nola dira, bai? Hori bai tako bat da, Bai, batik, tako bat. Bueno, ontxarra podozu. Oin bai, atxerapenak, no? Bueno, hemen salto duzu saltzia itxen duzu dana, eta gero, hau plantxan egin baino lehen, bustitzen duzu, plantxan, dana xurgatzeko zapore dana, gero betegarria jarri, eta orduan hau, ez dakit ikusi duzun bebai holan tendentzia bat dago interneten eskularruakin jatian. Jendea doia hamburguesa lekutara da holan, da jarte ditzu, gomazko eskularruak jateko ze, izaten da... Hori ez da bat ere, ez da, jasangarria, ez da hobeto eskua garbitzea gero, plastikoa bota beharren gero. Mesedez. Bueno. Gauzatzuk, Eingo ditugu... Hori tendo jende, solatu tendo jende. Guk ez ditugu eskularruak erabeliko, ez da, zigor, bukatzen dagoenean dastatu da, bueno, gero dutxa bat botatu da, eskua garbitxo pixkat eta mundu guzti egiten da, moduan. Kontako zuzelan enbioten. Venga. Lehenengo piperrak eta tipula zatituko ditugu eta oiasko paparrakin, olio apur batekin eta espezie desberdinekin gopor batin jarriko ditugu. Lehenengo oiasko paparrak kozinatu eta gorde ingo ditugu. Eta sartagin berian piperrak eta tipula erregoziko ditugu. Eta gorritxuta dauzenean tomate birrindua gehitxu. Bitxartian oiaskoa txiki-txiki ebakin gau eta gehitxu. 15 minutuan kozinatzen utziko eta gero tortitak nahasketa horretan bustiko ditugu. Aragi betegarrixakin, gaztakin eta tomate apur batekin plantxan kozinauko ditugu eta zerbitzatu. Pulled chicken deitzen die. Pulled chicken izango zen olako, ez dakit, oiasko aragi mamurtua edo desegindakoa edo olako zehose izango zen olan euskarara itzulita. Eta holaxe. Ondo, eta nondik atara duzu hau, sari sozialetatik karri duzu? TikToketik. Birala ditugula. Egisa da. TikToketik egitarri dut, eta bai, da normalian, berez, birala egin da, ze askara itxen da. Ze normalian, honek takoak oiaskuanak da, oiaskua desegin itxen dozunean, normalian joeten da, oiaskua erreta edo denbora luzez. Eta honek, bueno, hori, ematen dutzu, hau baina asko zuen motzaua. Bai, hemen, azkenian hori da, bueno, hemen, mamurtua, aragi metxatua ere esango zen, erderatik hartuta, karne metxada, eta hori da, bueno, gure zankarroia, txankarra, olako bideoak ero egia da, hemenin edun, kotxinita pibil esaten dana hor Mexikokoa, eta hori da, ordu luzetan, labean, bueno, kasuan da, kotxinita pibil iten danean, lurra azpian egin behar da, horian, baina hau labean, ordu luzez, temperatura basuan, kozinatzen danean zerbait gero azkenean mamurtu iten da, ez desegin iten da aragi guzti hori. Eta hau berzio hau egia da, ikusten duzu bideoa, eta azkar Patrick ingo du moduan azkar iten da, eta begietatik errezartzen da. Eta gaina, bueno, lehengunen hitz egiten duen, ez Patrick, oiaskoa dala munduan gehien jaten den aragia, egia da, sare sozialetan ikusita ze bultzatzen duten, zenbat oiasko errezeta dauden sare sozialetan da, pasada bat. Egia da, eskuragarri daukagun aragi bada. Eskuragarri da, merkia da, eta jendeak... Presioan aldetik, hori da, mundu guztiari, oiaskoa, ez dakit ezautzen duan inor, oiasko ez zaiona gustatzen. Bai, eta jendeak bai gero esaten dau, oiaskoa zelan janaldot, ez da, jendeak asko jaten dau, oiasko beti plantxan, paparra plantxan, eta hori, azkenian, ez dakit, aspergarrixa da, ez? Eltzen da puntu bat. Eta hori, nik normalian hau, honek takuak eta fajitak eta olako janari mexikarra itxen dut, astelenetan. Astelena die zuretxean, eta beste egun batzu baduzkezu, bakarrik astelena? Astelena izaten da, normalian domeketan, nire etxean izaten da, bueno, paella itxen dugu noixian behin, baina negu partian gustatzen gaku oiasko errea. Beti joeten gara, edo oiasko errea itxen dugu etxean, edo olako erretegi batera joeten gara ara erostera, eta orduan, beti domeketan izaten denez oiasko errea,
eta 2 pertsona garen ez etxien, sobratzen. Gero sobra hoitzen da, eta orduan, haragi hori gero, mamurtu itzen dugu, ezurretatik atara, ondo txikitu, eta hori, barazki erre apurtxo batekin daukotzula etxien, eta tortita batzukin, astelenetako afarixa. Berez, astelenetan afaltzeko, normalian holan izeten da. Gure etxean egia zen ez daukago lan estipulatuta egun bat, ni aldatzen juten naiz egia da, merkatuan arabera, momentuan juntzara ideia batekin arrandegira, arategira, erosketak egitera, eta aurkitzen duzu zerbait eskaintza. Malguak gara, nahi esan, ostiralak, saiatzen gara, ostiralak, guri, esan dut, sushia gustatzen zaio gure txikiei, eta guri ere, onartzen du gure, eta orduan, ostiralak badira pixkatolan sushi aldera botatzen dituguna, baina besteak moldatzen juten gara, eta ez daukago lan egun bat horretako. Eta, errezeta honetara bueltatuz, egia da, interneten sartzeza, eta hainbat bertzio daude errezeta honenak. Beti esaten duguna, ez? Azkenean, jentia jolasten du pixkat, etxean daukanarekin eta gustuekin. Espezie ezberdinak erabiltzen dira, betegarri ezberdinak, gero patatak frigituekin, agertu alda beste matuk atzo erabilegen duen mandiokarekin ere badaude berzioak. Orduan, betikoa, guk hemen proposamen bat egiten du, justo bideo hortan, eta hori da gure eskaintza, eta beste errezeta batzuekin baita, guk gure proposamena botatzen du, baina gero zuek etxean hartu behar duzue, eta moldatu behar duzue errezeta, nahi izan ezkero egin, horrela, zuen gustuetara moldatuta, eta etxean daukazuenera. Izan beharrean hemengo espeziak, izaten baituzue, betikoak, piperrautza, piperbeltza, eta ez da izer, hoiekin ondu, eta azkenean ondo geratzen dela. Mexikar espeziak eta saltza itxustenak normalien izaten die hori espezian asketak. Eta ez baukotzue, nik piperautza, oreganoa eta kuminoa holan diela 3 gauzatxo oso simple horrek nahazitxa, oso ondo geratzen da. Gero, aukitzen bozue, berakatza eta tipula lehorra eta holan bebai, gero ez da hobeto, baina horrek 3rekin be, ez tozue geixa hubier. Kuminoa, piperautza eta oreganoanik pentsata dela, holan, starter pack deitzen dana edo olako basiko bat. Hemen txe, dana joango gara 11 orduan. Piper gorrixa, nik honek ustot piperrak saltza dituztenak honek paketetxotan, bata gorrixa, bata horixa eta bata berdia, ez dakit, asmatu inbiot, estadistiki, baina uneko 80 izango da fajitak itxeko. Ez dakit, baina bere zantza, piper berdina da, espezie berdina da, baina da, heldutasun puntu ezberdinakin, eta horren arabera, horia berdea eta ero gorri bilakatzen da. Orduan jasotzen duzunen arabera, tamaina hartzen du tamaina bat, eta hortik eidoa. Nik ez da idolako, egia da oso ikusgarria. Begit izatzen ensalada batean, edo... Normalian behitu, hau kutsa bat jasotzen dut, barazkisekin eta hori 2 astetik behin, eta barazki desberdinekin. Eta barazki kaja baten, tokau jaten pila bat, piper horixak, pila bat tokau jaten. Eta jendia ibe heldu jakon horrek etxera, da orduan Instagrametik da idatzen zuztan. Zerin aldot piper horixekin anik? Edo ze gauza? Zuk zetako erabiltzezu piper gorixa eta piper berdia bazkenean. Ez que marmitako bat eitzeko, edo holan plantxan eitzeko lagungarri bezala. Berdin. Betetzeko, azkenean berdin erabili, edo zein piper. Ni lehen aldiz piper hori ezagutu nahen, 84an ero uste dut izan zala, xuberoan, eta geneukan lupia bat, plantxan egiten zala, eta zeraman olako piper hori saltza bat. Eta berezia zan, baina hilarioi da galdetuta da, gehien bat begietatik sartzen dalako, eta hori berdea esaten gorriarekin ero berdearekin egiten bauzu, alderaketak bera probak egin zituela, baina egia da, orduan zerbait berria bazela, gaur egun oitua gaude, olako piper horiak eta guztera, eta baina lehen izatek genituen gorria, eta berdea, besterik ez geneukan, ez? Eta horia zerbait ikustea zan, bitxia zan, ez? Horreatik izan zen, eta nik han ikusi nuen lehen aldiz, da, ordutik aurrea, edatu dan zerbait bada, eta gaur egun, fruta dendetan, eta superfizie handietan da izaten. Nik bakarrik ez ditut ikusi holan saltzen, ikusi ditut, holan, honek paketetan eta, honek etorten dienak gorrixa berdi eta horixa, holan, suelto ez ditut ikusi. Gure etxepian dago fruta denda bat, eta arek izaten jo, gaina, kaja bat, berdiak, beste bat horiak, beste bat gorriak, eta izaten ditu, eta, berak, eta ero asaltzen die, juten zaionean jendea galdezka eta hori, zaporian nik ez dakit jakingo nuken nabaritzen ero gozo puntua gehiago batak ero besteak ero
izango luken. Baina, bueno, hor aukera hor daukazue, eta eskuragarri dagoenez, eta berdeekin bakarrik inalduzu errezeta hau, bakarrik gorriarekin inalduzue, hori esaten duguna, moldatu, kipula morea beharrean, kipula zuria bota nahi badizue, bota zuri, ez da problemari. Ez dugu nahi munduko takeria honena, Mexikokoa ja badakigu zein dan, Mexiko hiriko... El bisillo? Bai, gaina bitxia da, badakizu. Bere jatorrixa, ez? Jatorrixa, nondi datorren, eta el bisito, berak, bisitos nahi zion jarri zena. Zantzapa zegoen Mexikon jatetxe kate bat, zala bips. Very important people. Eta berak bisitos nahi zion jarri. Bipsitos. Bai, bipsitos. Eta azkenean, bilzito jarri zion, zezioten utzi gauza arau legaleatik, oso antziko esala besteana. Eta, kontua da, hau sortu zen kotxeen tailer batean. Ez da, jatetxea dago, tipoak tailer bat zeukan, kotxeana, eta 1987 urtean erabaki zuen, jentia bere kotxea konpondu bilardien itxoiten zegoela, segatik ez eskaini zerbait jateko. Eta jatetxe txiki bat montatu zuen, eta bertan takoak, bertako takoak oso ospetsuak izien. Da batez ere, artxaitako, ez? Artxaitakoa da, txerri ondua, eitzen zagela, hau bezalingo zuen denbora luzean da hori, espezia ezberdinekin ondutakoa, eta horri botatzen zion, anana, piña. Anana botatzen da, normalian, eh? Bai, ni hartzaiak zukik ikusten dituzu anana artean. Ez, baina, Mexikon hartzaitakoa, tako salpastor deitzen dana, gainera, itxuran da, kebab bateko haragi puxketa bezala. Bai. Eta joeten diolan mosten. Bai, berak horrela omen dauka. Eta beti da ananakin, eh? Holan, normalian, igual, hemen, oitxuria dauko jarteko bat, tomate, holan, piko de gallo deitzen dana. Bai. Tomatia laukitan, eta limasokua, eta martorria. Eta han, itxenda takos al pastor takuendako bakarrik, itxenda, hartzaitakoendako bakarrik ananakin. Ja, baina, berezia da ez, anana sartuta doan hartzaiak batera, ez? Eta ez ditut imaginaten hango hartzaiak anan artean. Agian horrela izango. Kontatu errezeta. Tipula, piper gorrixa, piper berdia, piper gorrixa, eta oiaskua, hemen txejarriko, olixua, gatza, piper beltza, eta honekin nahiko aukiko zue, holan, ondo atarako da, baina, ikutu, mexikar bat edo, sapore mexikar sakon hau bat emoteko. Eman bat zaio. Hemen, piperoltza Mexikon gustatzen da pikantea, ez da? Botein barra, bildurga. Bai, eta... Zer espezialtako diozu, ne? Piperautza. Bai. Piperautza mina aldozu egota hemen, ez? Hemen, obenen joango zana, eta gero espezia mexikarrak, baina espezia mexikarrak esate hotzuetena, Normalen joaten basari espezia nasketak eta ikustera, ikusiko zue nola itxenda bien, badauz batzu deitzen diela, espezia mexikarrak. Nasketa bat? Eta zer izaten duten ero bakizu, Patre? Nasketa horrek? Konkretuki holan ez dakit, baina piperautza bai ala bai, oregano eta kuminoa bai ala bai, eta gero gatza, piperoltza ukingo da. Gatza bai egitzen daue, normalian. Bueno, kontua da, ospea hundia lortu zuela honek, eta gaur egun, ez daki, diru gehiago bat aratzen duela jatetxetik, kotxeak konpontzetik baino. Eskaini diote, frankizia bat eitea, takoen frankizia bat, eta hortik handitzea, eta bere errezeta horrekin, bajatu dut, jetxiko dut. Eta berak ez, bera oso gustora dauela han, bere tailer hortan, ez dut ezan, izena Juan Carlos Blanco, el jefe deitzen diote, bere langile guztiak, el jefe. Maiteki, el jefe. Jefe deitzen diote, eta, eskaini diote, frankizia irekitzea, tako horiek eta salteko, eta ez, berak ez, nire tailerrean jarraitzen dut, nire takoak eskaintzen, eta ez naiz, ipurdi batekin bi aulki ezin dira tapatu. Lehenengo, errezetako gauza bat. Hau, usten bozue denbora luzez, hau da, ordu batez edotu, hobeto. Baina guk zuzenian jarriko, lehenengo bakarrik oiaskoa, eta gero oiaskoa taratzen dugunean, barazkixak. Eta esan binotzun, gauza honein holan negozioen eta nire hilapaindegiko emakumeak, nire hilapaindegira joetenaz, eta beti eskaintzen da beti, kafetxo bat, kafetxo bat, kopatxo bat, bezereak irabazten dozu horrekin, Patri. Baina, esaminotzuna da, berak, gainera, kafiaz aparte, esaten dau, gurosu gaietatxo batzuk, eta hurrengo egunean zatotzu, gurosu bizkotxo bat, eta goixien, emoten dago eguna, goixien esnatzen da itxen dago olako, gaieta batzuk, bizkotxo bat, ez dakize, beti gozuak izaten die, eta gero, itxoiten zauzen bitartean,
Igual, hilia mosten bozu 5 minututan ez, baina holan, tintia eta emoten dozunean, da neskak hori biltzen gara, alixauak eitzen ezakize, 3-4 orduz, ba, emototzu lan gauzatxuak, eta nik noiz bat pentsau dut, jo, neska honek zabaltzen bazauen olako... Eta berak iten dut bizkotxoak eta hori badakizu? Bai, berak iten ditu, bai. Horregatik, detaile hona da, taier mekanikotik takuetara da, hileapaindegitik bai. Hemen berak ez ditu egiten, konpondu ez, baina hemen izan genuen Oier horregi, gogortuz fisioterapiatik, eta, bueno, Alberto hori konpondu zion, eta arek, jenteak askotan bezeroak eramaten dituzte, Ona torera txorienera? Bi aldiz egon da. Sekatzen zinuten jendia hemen kotxia konpontzeko? Ez, fisioa. Bai, kotxia ez niri konpontzen. Ni neuri konpontzen. Alberto konpondu zauen, Alberto. Ez, bere kotxiarekin ez da uste deinik. Alberto konpondu zauen. Alberto kotxia dau, fenomeno. Hautatzen zinuten gonbidatuak, euren ogibidean arabera? Hau da, faitxu, ontxe bizkarra txardo daukat, gonbidatuko dugu berriz. Bai, hori da, oine ia moztu nahi dut, ia painte, holako, ia mozte moztaile bat. Kontu eta, tipo hori ze? Ez, beraik, bezero asko jute zaizkio, eta eramaten dien, hori, betio, ekarri zu bizkotxo batero. Bera gorre gara nahi, honik, eta sarreran, beti egoten da, askotan, ni behintzat joaten nahi zenean, nik eramaten dute, bai, holan. Palmeratxoak ere zaizu, eta sarreran usten ditu, eta bezero nintzako. Berak, egia da, pixar esaten dugu, glutena eta gero eta gutxia, gero azukria eta holan pixka gutxio jaten dut, eta nik horrek hor jartzen ditut eta jendiak hartzen ditut, eta, bueno, benetzako. Ba, ondo dauz, beste lagun batek, itzen daulan banku baten. Horrek, detaila izango zen, ustea txampon batzuk, gero holan bilete batzuk, norbaitek hartu nahi baitu. Baina, bera da, ez da nire lagunik onena dalako, baina bera da oso atsegina. Oso atsegina. Eta jendiak daukotza, nik pentsa dut, estima hundixa, eta beti ereten dut zuen oparixak lanera. Eta orduan, gizon batei ez dakit lagundu dutza, imagina, erentzia bat eitzen. Eta ereten dutza, hortuko tomatiak. Eta batek laguntza dutza, ez dakit, hipoteka bat eitzen. Eta horrek eramate dutza, eskerrik asko oso ondo portau zara, eta eramate dutza, bizkotxo bat. Eta esaten dago, isagun ere hemen, aukitza itxut, holako oparixak, eta bere lankideak eta esaten dabe baina. Zuk zeitxea zu, dirua oparitu, segatxik ez zeitxea dut hainbeste oparitu. Jendeari lagundu egiten dio. Eta hori ja gaur egun, ez dakite gehiago, eta holako toki batzuetan ez dakite osoikoa dan ero hori ikustea, eta jendea, guraitak erakutsi zigun, juten zaenean non baitera beti zerbaitera eman behar da. Ez dakit noakin gatu zerbaitekin agertu. Eta guraitak lanea eta kasetaria zan da, agertzen zan da, nik bere lankide hoiakin da batzen izan, zoraitak agertzen zanan, eta batean gazta batekin, ez dakit nungo baserriko ogiarekin, eta redakzioak gelditzen zuen dana, eta etorri eta gazta pixkata ataratzen zuen, ogi xerra batzu, baserriko, beti zegoen bai, eta batzaukan berezitasun hori hartu, eta beti jendia gana, zuek jendia zaintzen baduzu, gero zain gingo zaitxue. Eta egin filosofia horrekin, gaizke zai biliko bizitza hondak. Hemen txeko naz, holan hartzen, zauratzen gaten oi asko pusketa danak, hemen diatareko azkenak. Eta gero hemen, gero da kontua da, hauek mamurtingo dituzula, ez? Hori bai, labanakin, txiki-txiki ina, eta gero saltzakin batera zerbitzatuko ditut. Orduan, goiaz hemen lekutxua itxen, eta usaintzen dago, espeziek eta... Bai. Goxo-goxo dauz hemendik, eta hori esan dut zutena. 2 ordu aukitzen bozue, hau aldozuein, bazkaltzeko nahi baduzu edo afaltzeko, ez dakit, atzaldeko 5etan 6etan egin, eta gero 8etan hasik afarixa itxen da ordurako, ondo, baina, holan, 10 minutxokin bebai, ondo geratzen da, azkenean, zaporiak eta hor dauz. Nik ez dut esaten izan bazaetela zukalderekin hor, beti hor sartuta eta buruan zer jan behar duen da hori, baina, gauzatzu pentsatzen aurreratzen jun behar da, eta nahi baitu txitxirioak, gero garbantzua jan bihar, beratzen jarri behar ditugu, eta, tartetxo bat eman behar zaio zukaldeari. Nik uste dut, gaur jendeak ez daukago denbora zukalderako. Gure gurasoak egiten zituzen gu baino ordu gehiago, edo gurasoa, edo gure aitita mamak, aitxoan amonak, gu baino ordu gehiago sartzen zituzten lanean, eta batzuk esango dute, baina emakume atxean egoten zan, baina zan egoten geldi. Etxean egoten zan, lan, gaina erosketak egiten kanpoara joaten zan, dendari denda ibiltzen zan erosketak egiten. Baina egisa da... Eta 5-6 ume zaintzen zituen. Ez gaur egon bezala, ero ume bat denbora badago. Bueno, baina egisa da...
egisa da, eta ez da inor sentidu errudun, ze gaur egun... Ez da gutxiago ere. Ez, baina gurotezan, gaur egun sistemia dau antolatuta, batek lan itxeko kanpoan eta beste batek lehen ematen zauelako 40 ordu horrek etxetik kanpo ez, baina etxean da, itzen zauen etxeko dana. Eta ontxe, etxeko 2 pertsonek itzen dabe egun osoa kanpoan da orduan, mantentzia be, hori, antolakuntza gauza da. 8 ordu, lanera goaz. Bueno, edo gehiago. Bueno, baina 8, 9 ordu, baina normalean hortik gabiz. Gurotezan, deko zela beste ordu pila bat, teorian beste 8 ordu loiteko eta beste 8 ordu gure gauzetarako. Gure gauzetarako diren 8 ordu, bakoitzen nahi dituenerako erabili alditun, noski. Tripa ikutzen egoteko sofan botatan nahi izan ezkero ere, baina, bueno, gero ez izan aitzakiri ez daukago denborari kozinatzeko. Bueno, ez duzu nahi, denbora hori inberditu kozinatzen ero. Eta ia da, gaur egun erreztasuna emate izkizutela. Baina nik uste dut hori, no esaten bide honetik guazela, ez da gutxiago ere, nik uste dut hori bide txarretik guazela, eta eskara egon behar egun guztia zukaldean, ez da gutxiago ere ez, baina mintzak kozinatu zerbait etxean. Gaur egun ja, janari prestatu eta erosten dauna eta berotu eta janda hori, bueno, estadistikak hor daude, gero eta gizen gehiago dago, gero eta okerra jaten du, lehen erosketa juten ginean iken, bagenekien aragian mosketak eta gure amamak eta basegiten bitu, gixau egin behar dut, emaidazu horko zatiatu gaur egun, aia jendeak hori txerria bakarri jaten dugu solomoa, oiazkoan bakarri jaten da paparra, esate batzuk, esageratzen nahi naiz, danean, esageratzen nahi naiz. Baina galtzen ari gara, espezie pila dauzkagu aukeran jateko, baina jaten ditugu 3, eta inoz baino zabalagoa da eskaintza, baina jentia dago 4 gauzatara. Horrekin ez dut esan nahi, bakotzak nahi duen eitzuko. Eta erreixen jaten dana, ez? Hemen txe oiazkoa. Bota. Atara du, ja? Eta hau, bueno, gorritzen utziko hemen txe, minutu pare baten, hemen txe ez. 6 edo, hola, zu ertainean. Vale. Hau berriz garbitxukot, ura purtsa batekin, ze horrekin dau olixo dantza bat. Hemen, badakizu eta gola truko bat, ez da kontatu alda, baina, bueno, indukzioa, baldin badaukazu, indukzioa eta ez vitroceramika, indukzioa, zue jarri alde zuen hemen egunkari bat, azpian, eta sartaia gainean, eta indukzioak funtzionatzen du, eta ero papel hori hartu. Indukzioak, bai? Baina, ezken, bakit, posible izango zara, baina ez dakit bilurre, mangostan jartia hori... Ai... Honek zu hartzen badau, eta txorien ebixar espaldin badauko zue? Ez du behar, berua, a ber, segun zer mar denbora izaten duzun, denbora luzean temperatura hartzen du, eta berotu iten da. Zerbait salteatzeko azkar-azkar, eina alda, baina... Beto. Eta jarraitzen du funtzionatzen, Gero, vitroceramikak, vitroceramika berotu iten da, eta horrek kristo bat ina aldo. Baina zerbait salteatzeko azkarrean, izaten bauzue, zait, frejitio bat dituzue hauek ez dakizen batentzako. Eta homar zarete ez dakizen bat minutu, temperatura hartzen du, eta hori egia da, ekutzen duzue askotan zerbait kozinatuta gero, eta ez luke zetamen, ekutzen duzue, eta oso bero egoten da. Orduan, neurrian, ba espada, hobeto trapu hartu, eta garbitu. Ba espada, ezin kasu niri. Baina, bueno, teoria hor dago, nik hor botatzen dizu. Nik etxian sua daukat, sua piztekoa. Sua. Bai, eta olakotan be bai, nik hasieran, zaten gainera hori garbitzeko, garo, hemen trapotxo bat pasatzen dazu da, jazta, baina gero sua da garbitzeko egisa da, badaukala bere gauza. Eta hor nira mamak ez dut nik hori, zen nira mamak kontxe dauka etxe berri xata, indukzioa dauka. Nik ematen da amama nina zela, nire amama Juanita baino, bera askoz ben modernia bada, eta ez dut nik hori nire gara izan itxen hauen aluminiozko paperakin, landana jarri, ez dakiz, bai hori, eta lona, hola nizeten dut, azkenian berako landauka. Egun batzuk izan, da ero aldatu egiten duzu. Hori da, eta berako landak utzustan. Guk etxe barrien geneukan garai hartan oso modernoa zan, eta zan zerbait berria, zuak dauden tokian, azpikoa zan, esan dezagun... Beko zue. Ez, zeuden zuak hemen, alturan, baina zuak zeuden apurat alturan. Eta hemen, ura zegoen, azpian ura zegoen, eta hemen genaukan iturri bat azpitik usteko. Orduan, koipea eta dana erortzen zana, zuk ustutzen zendun ur hori,
eta eraman iten zuen, hor geratzen, esan geratzen ezer itxatzita, gero trapua pasatzen genion, eta garbi, esan, zekaro hor, koipetantak gerortzen die bera, gero beroarekin koipe hori erretzen joten da, eta itxatzita geratzen da, eta zu horietan hori gertatzen da. Bone zeukan esan, holako geruza bat uran abotatzen genion, eta ura erortzen zen, koipea ur horretan geratzen zen. Sistema hori etxietan eta ikusi oso? Etxietan ez, jatetxean bakarrik, hori jatetxean nik. Etxietan, eta ez dakit etxietan, ez dakit, norbaitek izaten badutxean, txorien abilduaite.eus, aluminioa erabiltzen baduzue, idatzi baita, eta bueno, gaur egun ja oikoena indukzioa nik uste ja euneko handi batean indukzio da, sukalde zarren batek, izan dezake agian beste bitroceramika, ero lehenko horrek berotzen ziren plantxa horiek, horrek die motelak, horrek kanpine baten nola bungalo hartzen duzu, eta pazientzioa behar da horiek berotzeko, kozinatzeko, nik entxe, lasai. pazientzia apurtxo bat eskatuko zut, ze denboratxo bat biedugu, hemen txe, tomatia, getxot zau, ikusten duzu bai, oiasko paparrak, holan txiki-txikin, ja, laukitxo txikixetan, bota, eta hau okiko dugu, olako, bueno, 5-10 minututxotan edo, murrizten, kozinatzen, zaporiak nahazten. Bueltan, izango gara, hau lehortxo geratzen bada, aldozue tomate gehiago gehitxu, edo olako salda bero bat oiaskoan, hemen gero, intentzioa da... Bustin bar ditugu takoak, ez? Horre zapore hartzeko... Hori da, hau intentzioa da ese geratzia, hau da, esetasun aukitzea eta saldatxu geratzia, gero hemen takoak, hemen txolan, bustitzeko. Eta bustitzen den aldea da beteko dana, ez gara? Bi aldiak bustitzen dira. Ah, biak? Ah, bai, Bai, bi aldiak bustitzen. Bale. Plop, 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 plop. Hor daukau, gure betegarrixa. Betegarrixa, gero, ideia da, hori lehen esan dut zuten, ez? Busti? Albialetatik guzti, betegarrixa jarri koiara batekin, gazta, eta gero tomate fusketa batzuk, berez, tomatia laukitxotan. Bale. Laukiak, ez da holan, hamburguesa demon xerratan, laukitan. Dana, jateko moduan, dana, ez? Jateko modukoa. Bueno, tailer honena esplikatu du. Ia zitzen gendun, ez? Arotzenia proiektua horre urruinan da ona, bai. Horre egia da, horri beba da politxa, ez? Hor zukaldari dago, Antoin Txepi, hau behuzan, Biarritzeko Hotel du Palaiz, Michel du Izarduna, 12 urte eta kokoteraino bukatu zuen horra. Eta, azkenean, a ber, nik mundu hori ezagutu eta mundu hori pixkat, ez dakit, pixkat... Ez da mundu oso ondako. Eta ez da mundu guztian dako, egia da, eta nik, pena, alde batetik pena, esperientzia hori bizi nahi duen entzakot, pixkat demokratizatu, presioak hori da pixkat bizubi nahi duen egin, ez, Bizkaiko sukaldaria batzen nahi batu ginen iaz, da pixkat jatetxe bat, esperientzia hori presio on batean, presio on eta duin batean jentiari eskaintzeko, ez? Eta kontua da, berak hain duena da, jatetxea biak montatu du, eta hor da, bertako ekoizleen da produktuak eta erabizitzea hori nahi eta nahi eskoan ikustu dute dala, eta garrantzitsua dala, hortara, pixkanaka gero eta jatetxe gehiago juten ari da horra, eta hor, menuak, menu, eskuragarri diren menuak, kalidadezko janariak ematen ditu, ez? Eta hor, aukera arpidez zaiteko, orduan... Kooperatiba da bezala funtzionatzen, no? Bai, hori zuke urtean 12-15 euro ordaintzen dituzu, eta diru hori erabiltzen da, gero, kontzertuak antolatzeko, tresneria berria erosteko, eta, olako proiektua esan, polita da, eta batez ere, bertako ekoizleekin lan egitea, ez? Hori inguru horretan, nik hemen izan, Durangaldean, berton bertokoana, hitz egiten, ez? Badukagu elkartea, eskoletan, eta saiatzen ari dela, bertoko ekoizlei eta eskua botaz, bertako produktuak eta erabiltzea, ez? Eta horri iparraldean eta, olako, gero eta toki gehiagotan, eskualde batzuetan da, olako proiektuak sortzen ari da, pixkanaka, perretxikoa bezala, olako brote handi bat emoten duten. Jatetxe moruan ez daukagu, baina arrasatenik komentatu noiz baitz badau ere indajan, da kooperatiba bat, azkenean supermerkatu bate funtzionatzen dagoena da, nire ama bazkide da, eta antxe,
hori, bazkenean kilometro zeroko, euskuzu barazkixa, gazta, Euskal Herri osokuak. Egin nik pentsa dut behitutako, nahi jarri dut betegarri holan ahondixa, orduan hau inot, apurua gutxi hau. Tomatetxo apurtxo bat gutxi haukin, hau itxiko, ez gara hain euskuzabalaik izango honek takuekin, hori ondo etorriko jat, eta hau da ideia, hori da. Hau da garrantzitsua, hemen txak ondo guzti, sustantzia emon asuntuari. Egarri xaba dauka, hor guretakoak, emon gotzau, eta gero, honek ez dakizen bat takoa, talako dien hemendik. Batzu, bai, Atarako die, bai, eskuzabale, torre gara. Atzo zein portatu zen gure, guk olako, hemen izaten ditugu, barruan batzutan, zein, gaurko boligrafoak alez, zein egerri izkiu, nori emon bareu, horrek ez. Nori emon eskerra da favoria. Alez edina hori hemen geratu behar da, hau hemen geratu. Hemen geratu behar da. Bueno, egon gotzau bueltia. Hori, nik esaten nahi ginela. Gero eta pixkanaka, hor, endaiate inguru hortan, hor, 1000 pertsona umeak eta olako eskoletan da, ematen dira, egunero ematen dituzte 1000 baskari inguru, eta, ari dira, formulan bat bilatu nahian. Eta buntzatza, azkenan eguneko menu bat bezala, ez? Susoia esan, da... Bai, honena jatetxena, baina nahi dut esan, hor udaletik bai, ari dira behiratzen, Urruñako udaletik, nolain, bertako nekazarien produktuak erabiltzea, sartzea hor. Eta, hori, nik ikasi nuen ikastolan, eta beste batzuetan da lortu da, Arabako garbantzuak eta erabiltzea, bertako nekazarian da aldan inean, barazkiak eta erabiltzea, eta, pixkanaka ari dira olako proiektuak ataratzen, eta, hor, eskua botatzen dugu, kalitatezko produktua jateaz gain, eskua botatzen dugu, horko baserritarrek gainean danak ezautzen ditugu, arpegioa jartzen dugu, inguruko jendea bada, badakigun nori laguntzena, ero bere semea eskolan dago jaten. Horrek asko itxen dago. Horrek oso platertxo bat zigora guatarateko? Hori da oso garrantzitsua. Hemen txebertan. Gero apainduko beto. Bai. Hau, venga. Gero apainduko, baina da, joeteko lan danak ataraten, gutxinaka. Naiz eta gero, ese egon, gero oso askar ataratzen dira, oso, laizta ditzen dira, zike horregatik. Lazai, eingo itxugu igual pare bat, eta... Pare bat, hemen dik esaten dago egin, pare bat dozena, karo, hau da, amabi, dozena bat amabi, Bai, venga. Ze, 33 itxeko? Edo 33 minutu goi esela? Bitako bat, zu bada espada joneiken, eta, lez utzitokia, bai, hau garbitzera gatoz, 33 itxera, eta segitxun gatoz. Eta egin ditugu, gure takuak, hemen dauz. Gaina, utzi ditugu apurtxo bat efeltzen, Ditugu gainera, ez da hit. Batzuk eta behin dik gehiago egiteko dauzkau. Amabi edo egin ditugu. Dozenatxo bat. Neurri hori da. Ez aminatu erdibana, baina ez ikusten dut zuk bat osua jamitzuka. Nola erdibana? Zait, erdibana, hau txik, mokaduko adie. Ikusi gazta da, nazela datzen da, zelako goxua. Jario korreko. Mora bat txekatzen ditu jendeak eskularrukin da. Ez, baberua, betikua, trapua hemen sartun da, jak, hartu? Hone beti funtzionatu izan du. Bai. Honan txik? Eta hontxe, nik. Bai, to? Ni honekin jarraitxukot. Bitxu ondo, dotore. Bai. Bai. Hori gero garbi gaiura bota eta jala, listo. Oina, aldaketa. Aldaketa. Eta zuk zeiko zein bizu, gaina errezta viral bat, bezala gotzu? Bai. Alda sartu. Eta prestatu behar dana, holako izokin tataki bat, aguakate maonesarekin. Zegoxua. Oso begitatik oso errez sartzen dana. Prestatzeko oso erreza, eta hain kontatuko dizuet, nola ingo da. Lehenbizi, izokina ontzen jarriko dugu, laranja zukuan, soja saltzan, eta lima ero limoi zukuan. Horri, jengibre pixka bat bota eta minutu batzuetan hor utziko du. Jarraian, maonesa ingo du, horretako aguakate pare bat, arrautza pare bat egosiak, lima zukua, wasabi pixkat, oliba olioa, eta horrekin maonesa bat ingo du berezia,
lagungarri jungo dana. Behin onduta dagoenean gure izokina, sesamo hasietatik pasa, plantxan markatu, eta gero ingo duguna xerra finetan moztu, takotxoetan, eta aurkeztuko dugu mahonez horrekin lagunduta, onduan. Esan ni grazien zian, lehenak utzi dio Patri bideoa, eta adira holan bikote bat holan oso... Aitza eta alaba ematen dago. Aitza eta alaba. Bai, zuk uste. Eta, alaba izan dietista, ezek uste da nondea dietista, eta aitzak laguntzen dio sukaldean, da, sukaldari moduan ez dira oso trebeak ikusten da, baina, errezeta egia esan ikusgarria bada, erreza, azkenean guk hemen beti esaten duguna, eta hemen indio dena da, tatakia beti izaten da, laukiak perfektuak ero normalen izaten dira, orduan ingo diona da, atal hauek, gero golzal ditugu, olako itxeko tartartxo bat, ero dan alakoa. Eta ingo duna, laukitan, bi atarako ditugu, eta hauek esan dakoa, ontzen jarriko ditugu, eta neurri berdina botako diogu. Ladina zukua, eta soja saltza. Hor txiko dugu minutu batzuz, eta berezea da, gero ingo da mahoneza, arrautza egosiakin. Ja, hori ez da sekula ikusi, bedizu eta ikusi dotenean, arritxuin jat, haber ze zapora eukiko dauen edo. Hau, lengurian bagabizen hitz egiten hori, indio jarran azpizunata. Horan, lauki perfektuak nahi badozue isokinanak, saltzeit uste olako erreti jutxo batzutan, isokinan azpizuna. Baina, holako gauzarik existitzen da. Holan saltzeit uste. Holan deitzen diote? Bai. Holako, esati potolo honei, holan ez daukanak arantzaik eta ez daukanak holan azalik da. Nik kendu dio dana, ni ibili naizkentzen hori, Baina, horrei holan deitzen gako. Nik pentsatu horrek, dauka azpizunik. Arrainak. Azkenean, indio jarrana, antzera, indio jarran azpizuna ez da berez. Azpizuna deitu diogu, baina azpizuna ez da. Hemen neurri berdina gota diogu soja saltza, eta horrek ingo arrasateko errekak bezala, eurixe itxen dagoenien asko, kanpora. Eta honi botako diogu, jengibre pixka bat ere, hemen txea, zuritu eta berrinduta, gainetik. Oso ondo. Ostegun biraletaz gabizen, ekostakit ikusi zuen sare sozialetan eta egondan tendentzia bat azken aldixan, da azken hilabetietan, egonda 80. hamarkadako tendentzia. Eta jendeak itxen zaben aplikazio baten bidez, adimen artifizialan aplikazio baten bidez, olako, bere argazkixak bidali, eta aplikazioak itxen zotzun argazki horrek bihurtu, zu joan bazinen morura estatu batuetako olako ikastola batera. Eta bakitzu, bat zan, ez dakit, beisbolan jolasten zagoena bestia zan, animatzailea bestia zan, ez dakit zer da. Olako argazkixak itxen zotzun, zure aurpegiarekin. Eta gorputza, zein jartzen da, bango gorputz bat. Ez dakit, saskibaloi jokalari batena, edo desberdinak jarte dituzten. Orduan, hori, eskenean, desberdinak. Pelikuletan eta gauzena oitxuta ikusten, baina, zure aurpegixaken. Egizan, nire institutoko argazkixak, nahiko desberdinak dira, 80. nik 80. hamarkadan ez, baina 2000 hamarkada hasieran institutuan nauenean, desberdin jasuen handixa. Zuriak imaginatzen dut desberdinak izango dira. Gu beti txandalakin, eta kamiseta birutaia handixa dana solte, flow handiarekin. Legunean bideztan lehelagun batek argazki bat, gaur egungo 13 urteko neskak, nerabeak. Eta zien, danak super guapa jantzita, dantza itxe, zien supermodelo batzuk, eta gu 13 urtekin ginen, holako, txapela buruan eta ibili munduan kamiseta undixa, dantzan edozen modutara da. Eta ibilaldietara eta hori, gore Euskal Herrian txapelak indan. Inuxentia ginen. Eta niri hori gustatzen gat, eta eskertzen dut. Baina, gu orduan uste gendun jute ginela a la última esaten dana. Azkenera, supermodernoak eta superguai eginen. Eta gure gurasoa behitzen izi duten da, itxura horrekin. Ez da gira zu akordako zaren, zeuzen olako zapata batzuk plataformakin art deitzen zienak. Horrek, eta nik amai, mesedeskatzen horrek zapatak erosteko, da neramak, horrek esostala erosi bier, inoiz fez. Eta eskerrak esostala erosi. Ontsi ikusten ditxetan, nire lagun batzun argazkixak, eta ez dut, ne. Egia da horrek modan egon ziela. Arazo bat zan.
Claro, neska guztian ni baina altago hasien. Lehen bat egon bat nire alturako, horrekin danak ziren, holan behiratu behar nien da. Claro, txikiari kasuri betziaten. Mendiko botak be, eramaten ziren, egon zan garai bat bai, mendiko botekin, udan be, mendiko botekin, naiz eta udala itzezigo zure bizitzan be, han, mendiko botakin beti, zegoen jende eta horrek be bai altura emototzu, Ez que ni, behitu, grazia itxezien lagun batzuen euskan, eta ikusten zuten norbait dolan lebizekin ondo jantzita, eta behitu pijo hori, eta ikusten zara goiti bera nola zoazen jantzita, praka horiek €100 balio da, txaketa goreteza, ez da gizet, zapatillak €100 erlojua, ez da gizet, eta pijua bestia da. Nik hori komenta batzu, niri beti, niri beti guztau bitxan ez dakit demoran zapatatxuak, ez dakit da, joeten nintzen nolan, nire estilora jantzitxa, eta arrasaten 80garren eta 2000garren hamarkada horretan, basan, ez dakit mundu oso joeten zan oso mendikoa. Mendikoa, bai, hor, Euskal Herrian mendikoa. Euskal Herriko, holan, look totala. Eta orduan, nire ditzen osten pija, eta igual, nire kamisetak kostatzen zaben, €10, kostatu jaten olako ekate azkarreko horrek dendatan. Bai. Eta beste batek eramaten zauen, hori, €300 jertxetxo bat. Gaztetxera joeteko, ez pentsa bolan joeten zala, ez dakit, hori malaiara da mendira. Ez, hori da. Zimaz, bueno, betiko gauzak. Nik hor, anekdota kontako, errezeta kontatuko nola doan. Hemen ontzen daukau gure izokina, gogoratu, laren jasukua, soja saltza, limoi saltza, lima saltza, eta jengibrearekin. Bi arrautza egozi, bi aguakate txiki, wasabi pixka bat, wasabia da... Pixkat? Baina, wasabian pikantea da oso nasala. Baina nahi dut esan, sudurrera doa. Sudurrera doa, segitxuan, baina 3 segundotan da... Baina, ez dioten beste bota, padre. Ez. Hau lan zan, ez? Hori sushi eta jatetxe japonerretara da joaten dan jendiak, da ikusten dago hori ezakitolan berdia, da esaten da, guakamole edo saltza bat izango da horan, atsegina da. Gero, kristoneko sustuak. Bueno, nik aipatu izan dizutet, nola olako mendiko marka batentzako korrik egiten nuen, eta urtean behin batzen ziren Europako representante guztiak, eta ez da izer, eta Espainiakoak ere tartean. Eta etortzen zen Andaluziakoa hona, eta esaten, karo, es que aquí todo el mundo viste de montaña. Berak esatu, Andaluzian oso gutxi saltzen zuen. Hori Andaluziako azentua da? Ez dakit. Olako. Kontua da esaten zuela, hemen Euskal Herrian mundu guztia jazten da olako erroparekin. Zuen normala saltzea, nik Andaluzian ez du saltzen ez, Claro. No quiero zigu Norfaceeko goret... Bueno, bai, Andaluzian badaude mendia handiak baita, eta bai, saltzen zuen. Baina ez hainbeste, hemen egunerokotasunean jazten zan gauza bat zan, eta han, momentu berezixetarako, ez? Gatza pixka bat, eta, mahonesa ingo du. Hemen. Sasi mahonesa. Bueno, mahonesa, a ber, arrautza, badao jende bat, arrautza gordina erabiltza beldurra emoten dio. Bai? Bai, a ber, azkenean mahonesa da, egin, etxean indakoa egin, eta gero jan, eta egunean ez pauzu erabiltzen, oskaioan sartu, eta egun pare bat asko jota. Ez euki gero horrazte bete, ez dala bestea bezalakoa. Baina, beste aukera bat, hau, mahonesa bari niretzau krema bat izango. Bai, krematxo bat. Eta, badauka mahonesa daukan, osagai guztiak, ezkenien zitrikoa bota diogu, arrautza dauka, eta olioa dauka. Gero, aguakateak, baina, krematxu horrela bera bakarrik, geratzen da. Hau, mauka batean sartuko dugu, utziko pixkat gehiago, ontzen gure izokina eta ere izango da. Sesamoti pasatuko du, eta plantxan hori, segundu gutxi batzu lau aldeak egin, eta ero atera, xerrata moztu, eta mauka batean izango dut onduan, pla, poli jarri, eta maira. Izokina onduta, sesamo hasietatik pasa, sartaia bero, olio txorrota bat, eta hemen, hoxe, 20 segundu alde bakotza, holakon bat. Nahi duguna da azkenean, gordinik atatzia, eta iskinak eta lan pixkat. Ikusten, hemen nik ikusten dut isokina, da orduan, ikusikot, hori, holan mantentzia. Eta Mexikotik, tako mexikarretetik, ataki Japoniarrera, eta bakitzu Euskal Jaurlaritzan, bizera sustatzen Japoniar turismoa. Ze, joan zan urtean, jaso genitxun 20.000 biztanle, hanguak. Japoniarra? Bai, turista. Eta nahi daue heldu 40.000 urten. Ze hori ziren, COVID aurreko garaiak. Ze, tuntunak ez diebe, zaten daue, diela, Australiarren ostien, diru gehien usten dan turistak.
Gainera gastronomian oso saliak, eta kulturan da, da ingurumenian da, hori nahiko ezagutzen dagoela Euskal Herria, orduan, gustatzen jakela hango turistak, niri be bai, ez? Baina ez horregatik diruagatik bakarrik, oso, errespetatzen dut, oso dira, garbia dira, jente jatorra, ez dute zaratarik nahi da esan. Imaginatu, nire kuadriak bat ez da genuen afaltzen Japoniako... Ez dira ona etorriko balkoni nahi txen. Ez. Eta diru eusten dutela, nahi dut esan, eta, bueno, nik uste dut, egiten bada zerbait bak izuzatzea. Bai. Turismo mota interesgarria delako. Bai, eta turismo mota neka gaina, pentsatzen dut izan bidala jasangarria, ez? Turismoa sustatzea oso ondo dauz, dirua ekartzen dau, jendia ekartzen dau, eta gure lurraldia be bai, ezagutzera emoten da, baina, batzutan, geixegi da, ez? Orduan, turismo mota bat auki dugu jasangarria, da, kalitate honeko turismoa. Eta hori ematen badago, Bai. Betxo, gu posik. Bale, alde guztiak markatuta. Bai. Eta, nik uste dut hau, ja? Barrura. Itzaldu ingo dut. Bai, hemen dira, nahiko inja dau. Hau, alde batera. Eta oin izango zen. Bakizu, nahi mutiak ez dagoela SB-ko sinatzen, osea, inoiz ez dagoela ixasebe zitzen. Eta bere holan errezta izarra, da, hau, egaluz tatakia. Bai. Iten dago, Ditzen da urtero. Uda. Baitxo. Eta sesamoakin, da... Ez da txarra, Ez da txarra. Ez da txarra, ni egia esan tatakiak, ero azkenean, egaluziana oso tipikoa da, eiten dituzte baina azpizunana, behian azpizunarekin, aragianak eta... Bai, ez da gauza ditzen dela bakarrik arrainakin. Ez. Bueno, egia da, oso ikusgarria dela, eta gainera, zer esanik ez, goxua dago. Eta holako platetxo baten gainera. Holan polipolita da. Eta esan dakoa, aldamenian jarriko diguna da, gure aguakate mahonesa, mahonesa hau, eta ero, kontua da, izan beharko zen, busti, hemen pixkat, txak, eta hemen dago gure izokin tatakia aguakate mahonesarekin. Wasabi dena otra bat. Zure gustorako nahi dut esan. Ez da pikante? Bai, Alberto jateko modu ondo. Umientzako bezala, ez? Bai, pikante puntua, esan dezagun, suabe daukala. Oso krematxu. Eta gisa da, izokina eta aguakatia dela... Bai, bera, kombinazioa da, hemen omega 3 pila basartzen nahi gara. Bikote perfektua. Bai, errezeta, osasuntxua, ikusi duzuen moduan, erreza, ikusgarria, eta denon guztatua. Bi arrostirala, eta Patrizia eta biok hemen. Azteko bukaera.